Bueno, Xumai, zuk ere bi saio jokatu dituzu txapelketan orain arte, zer modu sentitu zea? Orain arte lehen saioa afari giroko saioa zen eta hor lasai eta kontent. Afariak berak sortzen duen giroarekin txapelketari karga kentzen zaio eta hor pozikaritu nintzen aierran. Lusoko aldiz holtzako saioa zen, entzule gehiago aintzinean eta ni izatez urduria naiz, tripako korapilatzen zaizki beti eta barne tentsio horrekin joan nintzen saio hortarat eta sentitu zen. Baina hala ere ale batzuk kantatzea lortu nuen eta orain finalean naizenez ea hori askatuz kantatzea lortzen dudan. Eta finalean, aipatu ez lasai kantatu nahiko zenukela, beste helbururi badaukazu? Helburu zehatzik ez. Gero gehien bat ikusirik bai gero elkartean eta egiten dugun lanaren parte dela final hori eta lehen erranden bezala urte guztian egiten den lanaren erakusleo dela, nire helburu pertsonala baino izan dadila jendeak pozik pasatzen duen momentu bat eta gogo emango diona urtean zehar antolatzen den beste saio txikiagoetara edo antolatzaile gisa edo entzule gisa ere parte hartzeko animoa eman diezaiela entzulei.